palestinarriaren aurkako genozidioa areagotzen ari den honetan, gure gobernuak txarraskiari irtenbide erreala izateko neurriak hartzeaz, ez hartzeaz gainera, erresistentzia eta nazioarteko elkartasun antolatua itzaltzeko eta estatu zionista zilegiztatzen jarraitzeko bi estatuen aterabide faltsuarekin kea saldu nahi digute. Horren aurrean, manifestazioen bitartez mahai gaineratu nahi duguna da, Palestinar herriarekiko elkartasuna, lortu nahi badugu genozidioa etetea, lortu nahi badugu errefusiatuen itzulera eskubide erreala, eta lortu nahi badugu preso politikoen askapena, ezinbestean joan behar dela Israelgo estatuaren eta bere mendebaldeko konplizeen konfrontazioari lotuta. Izan ere, sarraski honi irtenbide erreal bakarra da, Palestina osoaren deskolonizazioa eta Israelgo estatuaren desagerpena.